Seigarren sinestuna da. Zein da haren erlijioa? Kristaua, judua, musulmana, budista edo ateoa izateak ez du eraginik lan errendimenduan. Erlijio sinesmenak pertsonaren intimitatearen esparrukoak dira, eta, beraz, ez dago galdera horiei erantzun beharrik. Izan ere, gehiegi deserosotzen badute, elkarrizketatzaileari jarrera hori salatzeko erabaki pertsonalaren berri eman dakioke. Espainiako konstituzioaren aurkakoa da, eta diskriminazioa dakar. Zazpigarren zer zaletasun politiko ditu? Iritzi politikoa jakiteak ere ez du garrantzirik lanerako, eta, gainera, herritar bakoitzaren barne eremuaren parte da, ez zaio inoiz erantzun behar galdera horri, nahi ez bada behintzat. Eta erreklutatzaileari azaldu behar diogu, sinpatia politikoa ez da esanguratsua lan batentzat, ez gaude eroso erantzuten eta, gainera, baliteke legezkoa ez izatea auzia planteatzea. Gehitu du Baldez. 8. al? Sindikaturen batean afiliatuta zaude. Aurrekoan bezala, ez du zertan erantzun. Askotan, enpresak jakin nahi du, balizko langile gatazkatsuak edo oso errebindikatzaileak kontratatzen dituen. Ez dira galdera horiek egin behar, eta, jakina, ez dituzu erantzun behar, ez baitute interesik lan kargurako. Hori bai, egokiena beti da asertibitatez eta inolako karga emozionalik gabe erantzutea. 9. noizbait isuna jarri edo atxilotu dute. Inork ez du aurrekari penalak ezagutzeko eskubiderik, ez eta horregatik inor diskriminatzeko eskubiderik ere, eta are gutxiago hautapen prozesuan langileen estatutua. Gai honi buruzko galdera bat egiten badute, baietzi egiten dela esan behar da, ez da beharrezkoa gaiari heltzea elkarrizketan, eta horrela amaitutzat eman gaia. Lehen 0. Osasun ona du. Laguntza psikologikoa behar izan duzu inoiz? Oinarrizko gai bati buruz ezin da galdetu osasuna, fisikoa eta mentala. Ez da interesgarria lan elkarrizketa batean. Osasun arazoren bat badago, hala nahi den azal daiteke, baina argituz, modu honean, ez dugula loturarik diabetesa izatearen eta lortu nahi dugun lanpostuaren artean, adibidez, dio Rodriguezek. 11. zein da altuera edo pisua. Lanpostuak baldintza fisiko bereziak eskatzen ez baditu, laneko elkarrizketa batean ez dute inoiz galdetuko pisu, edo altuera neurri ez dira garrantzitsuak lan batean aritzeko. Fisikoagatik diskriminatzea legez kanpokoa da galdera horiei buruz galdetzen badute, erantzuna emateari uko egin behar zaio. 12. erretzen duzu edo alkoholarekin arazoak izan dituzu? Arrazoi objektiboak direla medio, enpresa batek baztertu egin dezake eskaintzen duen lanpostuan behar bezala ezin duela jardun uste duena, baina ez du inoiz galdera desegokirik egin behar lan elkarrizketan. Eta horrela ulertzen da pertsonaren ohiturei buruz galdetzea, ez baitute zuzeneko loturarik lanarekin. Ez da erantzun behar, eta hezkuntza eta irmotasunez argitzea lan elkarrizketa bat ez dela gai horiei erantzuteko lekua.